Senatari jaun Andreok, Gabon. Aspalditik aurreikusi eta pairatzen etorri garen arazo bat izanik, adinekoen aldarrikapenei esker batik bat, agenda politikoan sartu da azkenean gai hau. Bankuek egoera konkretu baten eta legeria euren mesedetan irabaziak maximizatzea helburu nagusi izanik kostuak murriztu dituzte. Langileak, jendearentzako arreta ordutegiak, sukurtzalak eta kutsasainak murriztuz. Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban 2008tik 2019ra 810 banku sukurtzal itxi dira eta 9.000 enplegu baino gehiago suntsitu dira. Azken aldian bizi dugun digitalizazioa gure bizitza eraldatu du oroar, eta nola ez finantza zerbitzuen sektorean ere eragin egin du. Baina zoritxarrez danok ez ditugu baldintza berdinak eta teknologien erabileraren hazkundea ez da homogenoa izan biztanleria osoan eta leku guztietan. Eta oinarrizko zerbitzuak izanik, naiz eta arreta falta egon, irisgarritasun falta, informazio falta, gai ulergaitzak iruditu, edota letra txiki gehiegi eduki, banketzen gatibu gara. Beraz, finantza bazterkeria argi honen aurrean, neurri ezberdinak jarri behar dira martxan lehenbailen, eta arau aldaketak egitea beharrezkoa da. Eta beraz, Euskal Herria Bilduk alde bozkatuko du mozio honen aurrean, eta transakzionalen aurrean, bebai. Baina hau esanik, kurioso egiten zait eta konpartidu nahiko neuke baita, gobernuan ardurak izan dituzten alderdiek eta 2009az geroztik finantza reforma nabarmena bultzatu ostean, orain oinarrizko zerbitzuak bermatu behar direla esatea eta bankuei zerbait exigitu behar zaiela entzutea. Kutxen bankarizazioaren eta banku konzentrazioaren aldeko apustuak bere ondorioak ditu. Gaur egun, Espainia da banku konzentrazio handiena duen Europako herrialdea. Finantza sektorearen izaera oligopolistikoa indartu egin da eta horrek eskainitako zerbitzuaren kalitatea okertu egin du beste gauza batzuen artean. Eta kutxek eskaintzen zuten hurbileko zerbitzu hori galdu egin dugu. Eta gure herrian irabaziak berriz inbertitzeko aukera be galdu egin dugu. Helburua finantza gaitasuna handitzea izango zen, baina hartutako erabakiek ondorio kaltegarriak izan dituzte. Eta gaurko adostasunarekin uste dut argi gelditzen dela. Beste barik, Gabon eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Senatari Andrea.